Igor Aranburuk badaki honetaz zerbait izan ere, Beasainen autobak kontzesionarioan autoak saltzen ditu. Arratsaldean saltzaile jauna. Gerozta gehiago saltzen duzu? Bueno, iazko zifrekin alderatuta, bai, diferentzia notatu dugu esan. Asko aldetza ezpada, zenba gehiago? Gu gaude urtea, apirila arte, 4 hilabete hauetan, 125 jo da iazko zenbakiekin aldeatuta. Beraz, zuek zifra hona eman duzu, ez? Bai, esan bai. Bonus hon bat izango duzu aurten? Bueno, espero. Saltzaile hona zaelako, edo... Hombre, merkatua ere, azkenen marka guztiak igo dira. Azkenen ez da bakarrik guk Volkswagen eta Audi saltzen dugu bakarrik, baina, azkenen merkadu egio da. Eta merkadu egiotzen denen, azkenen marka guztiak egiotzen dira. Ez proportzio berdina, baina, azkenen denen artean, esango genduke, banatzen da, pastela. Esan dugu Euskal Herriko datua da, eguneko 17 pasatxo. Eta urtea hasi denetik, aurten, 12.000 auto pasatxo ematrikulatu dira, Euskal Herrian. Eta Espainia osoko datua begiratuta, autoen salmenta, eguneko 28,7 igo da. Zerbait zergatik, hau? Hombre, aurten pasatu dena da, notizia ekonomikoke baita, hobeak izan dira, iazkoekin aldeatuta. Iazkoa oso urte txarra izan zen, orduan, jende asko zegoen erosi ezintzuna. Beste jende asko zegoen baita erosi zezakena, baina igual bildurrakatik, konfiantza faltakatik, etzuna erosten, ez? Eta aurten pasatu da, konfiantza gehiago dau, entzuten dien notizi prentxan edo telebistan ez dia horren txarrak, orduan, erosi zezaken jende hori, animatzen nahi da pixkanaka. Eta guk gehien bat, kliente tipo hortan notatu dugu, azkunde hori, ez? Iaz horla jendea, pixka bat bildurtuta, gastatzeko bildurrakin, eta aurten, konfiantza pikin bat gehiago da, orduan horrek egin du, Zer da, jende gaztea, edo lehendik autoa zeukana eta autoa berritza erabaki duena? Gehien bat autoa berritza erabaki duena. Kotxe zarra, urte desente dauzkien kotxe, normalen horiek izaten die aldatzen dutena, 10 urte baino gehioko, guain plan pibeen laguntzak aprobetsatuz, eta normalen hola izaten da. Leheno jendek igual gehiago kapritxoz aldatzezun, 5-6 urtekin leheno ohikoa zan, oain dela urte batzuk kotxe zaldatza, eta oain pixkat zartzen dianen, 10 urtetik gora. Giro, ire kotxeak zenbat urte zuzkak? Bapes. Ez daukak kotxerik? Ez, datorren hastien urte bete. Urte bete, beraz aldatu berria dukik. Kotxiro, tratorra, bakik, nire kotxie. Ja, Koldo, zeure kotxeak? 10 baino gehiago, bai. Ja, hemen txaukau. Hemen txaukau bezero potentziala. Nola 10 urte baino gehiago dauzkan kotxe daukazula? Ni beharrera autobusez joaten ez. Nahiago eta autobusa da kotxean nahiko bildur dekotzat eta... Ona espanaz donosti etorten, autobusian. Nik galderatxo bat, honek joendan urtiokaz krisis denporan, nun igerri dozue, nun notatu dozue gehiago kotxe gintzieu saltzezala. Gama altako kotxeetan, ala B... Pasatu da, bi gauza pasatu di hor, Mercedesak adibidez, hemen joza, 2013ko datuek, eta Mercedesak Europan inoz baino kotxe gehiago saldu da. Bai, hala da. Guk saltzen ditugu bi marka, bai Audiak eta Volkswagenak. Eta Audietan gutxiago notatu da Volkswagenetan baino. Orduan, gama altugo krisisak bai, eragin gutxiago eukido, igual... Gama altako. Gama altako kotxetan, gehien bat jendek, diru edauken jendeak esaten da, gehoz da diru gehiago daukela. Orduan, Audietan adibidez gutxiago notatu dugu. Kotxe normal segotan baino. Hori, produktu guztietan, lujozko produktuak, bazkenen gutxiago notatu. Lujoak ez duela antzeman bat ere krisia, eta gainerako erdibideko zera hori izan dela. Erdibideko franja hori izan dela, gehien nozitu duena, eta autoetan ere bai, ez? Pibe plan honek, mutilo honentzat, abiez, Koldo honentzat, 10 urte baldin baduzka kotxeak eta hori, gaur, Koldo... Igorri lagundu egin nahi bat, eta pibe plan honen nola funtzionatzen du? Alegia, hau gobernuak ematen duen diru laguntza da, ez? Espainia gobernuak jarrita daukan diru laguntza. Bai, hori da. Gobernuak jartzen ditu 1.000 euro laguntza bezala, eta gero fabrikanteak beste 1.000 euro gutxienez. Hortik gora izaten da normalen. Fabrikanteak bai, normalen gobernuak ematen duen diru laguntza, baino gehiago ematen du. Orduan, hori da, kotxe, 10 urte baino gehiago dauzken kotxe bat zirkulazio dikentzeagatik, gehiago kontaminatzen dudelako, edo, pixka bat parke mobila berritzeko, zatik hemengo parke mobila oso zarra da, Europako zarranetako da. Orduan, laguntza badago, kotxe berria erosteko orduan,
ba hori, gobiernoak 1.000 euro eta gero fabrikanteak 1.000 euro gutxinez. Normalen, totalen 3.000 euroko deskontu media bat egiten egia modelo guztietan. Orduan, jendea horrekin baita animatzen da. Bai, hor barritze batetik aparte beba dago, ez? Azkenean Espainiako merkatuan kotxe asko egiten dira, Katalunia aldetik eta Nafarro batetik bebai. Orduan azkenean zuke diru laguntzak ematen badozuz, barne merkatu hori bizkortzeko lortu egiten dozu, ez? Azkenean, zalantzan jarri aldozu, ez? Kotze bat emateko diru laguntza bat emon behar dagoen gobernuak bai da, ez? Baina, karo, ulertzen badozu gero, zuk diru laguntza horrekin, salmenta handitu egiten duzula eta salmenta horrek lana sortu egiten dagoela. Baina hori azkenen edozein sektorek esan dezake. Edozein sektoretan diru, kotxeen sektorean diru asko mugitzen da ez, baina hori edozein sektorek esan dezake. Kotxek daukatena da, eta jende asko kezaki, matrikulatzeak orduan, bezaz aparte, beste impuesto berezi badaukete, impuesto de matrikulazion. Orduan, klaro, hor baitare agrabio badau kotxe salmentaren aurka. Zatik, eukidezake, edo 0,975ko zea bat, esango duke sobrekoste bat, edo 9,75ko, edo 14,75koa. Kontaminatzen dunan arabera. Orduan, horre baita agrabio badau. Beste hozin sektorekin aldeuta, impuesto gehi ordaintzen ditugu. Eta, diru laguntzak baita ere hortik etortzen dira, ordaintzen dian impuesto egitatik. Bigarren eskuko autoak? Zuentzat kompetentzia handia izan dira, edo? Bueno, guk ere saltzen ditugu bigarren eskukoak. Baita ere, egia esan, krisisak iraundun denbora hontan, edo guain ebai, egia esan, eskaera handia dago bigarren eskuko kotxeana baita ere. Jendak asko bilatzen ditu, igual kilometro gutxikin dauden kotxea. Eta gaur egun dauden beste formula hori, rentinak eta... Hori gehien bat enpresa. Bai, enpresetan. Partikularek ez dute hori egiten, alegia, behar duzunean kotxe bat hartu. Kotxe bat errentan hartu. Bai, tendentzia guk uste horrea dijola. Estatu batuetan eta azkenen guk hilabetero ordaintzen duguna, Ze kotxea lapur bada, azkenean. Bai, azkenen. Erosi eta ia... Bai, kontsumo. Lehenengo kilometroan ja dirua galdu du. Eta lapurra da, eta gainera mantentzea asko kostatzen da. Baina tendentzia da, eta hori aldatuko dugu pixkanaka, baina hilabetero kuota finko bat ordaintzea. Denakin ordaintzen dugun bezala, o etxeakin ordaintzen dugun bezala, edo argiakin ordaintzen dugun bezala, urakin ordaintzen dugun bezala, telefonakin bezala. Orduan, tendentzia hori izango da. Urteak pasatuko dira, zati guaindik pixka bat, Hori Euskaldunai kostako zaigu, ez da kulturala den ala ez, Felipe Joaiztik beste kontu batekin esaten zuena, baina guri gustatu egiten zaigulako, ez? Eta baiala batzuetan gehiago, ez? Autoa eta gurea, nerea da, ez? Orduan, Amerikarrek egite dute, hainbestekoa pagatu eta kotxea behar dutenean hartu. Bai, behar dutenean edo kuota finko bat ordaindu eta badakizu ja ze kostatu bertzaizun autoa. 300 euro hilabetean eta daukezu dena sartuta, edo mantenimentua, seguroa, dena, eta ez daukezu inungo sustorik, eta ez daukezu inungo. Hori da, rentinan formula partikular eta moldatuta. Ekarrita, baina hemen ez du oraindik horrek? Pixkanaka gu, jendea pixka mentalizatzen, baina hori azkenen, pixkanak aldatu barra gauza da, kulturala da, eta oraindik kotxean norberana izango balitz. Juaristi, zuri hau oso urrutik geratzen zaizu, ez? Hemen zerrenda daukat, 2014 urtean gehien saldutako kotxeak. Kotxeak ezautze dituzu edo ez? Bai, rebizetan ikusita. Nik ez dago dinongo afanik kotxea erosteko, ez dauka kartetik ere, beraz, urruti ez, estratosferan gazen zai kotxean asunto hori. Eta badakit, satelitan naizela horretan, ez? Mundu guztiak kotxea eta hori, eta nik ez segula tentazorik euki. Ja, beraz, egun ematean museore ematean jarriko zaituzte, autorik gabeko zera. Bere kontua dauzka karnetik ez eukizak, ez? Gauza honak eta gauza txarrak. Gauza honak kontatu daitezke eta gauza txarrak unen bat kontatuko dira. Ez hori, abentura da. Kotxeik ez eukizak kontotan, abentura da. Ja, beraz, esaten maizut, Seat Ibiza, Seat Leon, Citroen C-Lau, Opel Corsa eta Golfa direla gehien saldu direnak. Futbolarien izenak ematen bat izkidate zela. Ja. Osea, berdin. Lehen da biziko 5 kotxeak, horiek, salduenetan. Zer, Antxa? Nik adibidez, karneta badaukat, gidatu dut, baina kotxetan markak emate izkiazu eta kolorean igual gehiago fijatzen naiz, da gero konzezionariakoak esango hau hona da, notxarra da. Ni neu garraio publikoaren zalea naiz, eta komentatzen nahi gea salmenta autoen nahi goin dela, garraio publikoen erabilera ere igoin da. Asko gustatzen zait, horrela bidaiatzea, tranquilidade osoz. Eta liburu aletzen. Irakurtzen, hori da.
jendearekin. Beste galdera bat. Moindera gutxi junitzen nik ez da kotxerik erosin ere kotxea 1000 urte ditu eta berzen bat aguantatzen duen. Baina izebai lagundu nion kotxe berria erostea eta aluzinatu nun nola daukaten ja teknologia horren txertatua kotxean. Batzuk ikusten ditun. Ja ez da manos libresa edo ez. Ja hor ordenagailu integratu eta mentxatzen gama altukoak are gehiago, ez? Bueno, ez gama altukoa bakarrik, baita ere gama ertainetan teknologia badibidez jakotxak bakarrik aparkatzen duten sistema bat daukate, edo aurretik dijoan kotxe bat distantzia neurtzen du eta gerturatzen bali mazua beak bakarrik frenatzen du, teknologia azkenen gama altutik hasten da, baina pixkanaka gama guztietan txertatzen juten da, hori bai. Bakarrik geratuko. Bai, hori iritsiko da. Horri hor, nik aldera bat. Igertzen dozue hain modan dagoen hidro, ez dakit, konsumo amarik kutsaduran, igertzen dozuen nolabait jenteak badekola preokupazio bat? Bai, kontzentzi gehiago dago. Bai, leheno inorrak ez zuen galdetzen. Eta orain, behintzat kontzientzi hori badao. Eta markak baita, marka beti aurretik juten die. Beraien estudioak eta beraien merkadu ezagutzen dute azkenen eta markak bai kontaminazio aldetik eta dena asko zaintzen dute eta beren imaginea. Normalien entzuten duguna da nik ez dut gaituten kotxetan ez, baina baten pregunta dutzen izaten du ez, honek hainbet litro konsumiduten dauz 1 kilometroko. Eta askotan horretan gehatzen gara. Baina bigarren badakau kontzientziazio hori benetan pixkanaka aldatzen ari da. Leheno, esango dizut, guen dela 5-6 urte, egia esan inorrak ez zuen galdetzen, edo inorri ez zion ajola, zenbat emisio zeuzkan, CO2 zenbat emisio zeuzkan, eta guain, jendeak behidatzen du eta kontzientzi gehiago dago, gerozta gehiago, hori atzematen da. Ze eskatzen du jendeak, kotxe bat erostera duanean, ze eskatzen du, Igor? Guain, garai hauetan, konsumoari asko bediatzen zaio, gero, fidagarritasuna, azkenen, segurtasun bat emateko, azkenen behiratzen dutena hori, gehien bat konsumoa, segurtasuna eta fiabilidadea. Eta itxura? Itxura baita ere. Baina, azkenen itxura kliente tipo diferentea daude. Badaude itxura bidatzen dutena, badaude teknologia bidatzen dutenak, daude ekologia begiratzen dutenak, badaude azkenen kliente tipo diferentea daude. Eta gizon eta emakumeen artean, berdintzen ari gara edo oraindik dauzkagu? Ez, egia esan, igual emakumezkoen artean bai dela, bai begiratzen dutela, igual diseinuai garrantzi gehiago ematen diote, beste aspektu batzu, baina hori diferentzi txiki bat notatzen da, hori bai. Bai, ez, uste honen zerbait. Eta koloretan, zer dago lan joeran? Oain txuria. Bai? Txuria, bai. Oso zikina ez da ba, txuria? Bueno, kolore nahiko garbia, ez da zikina hautsa eta gutxi notatzen da, hombre. Zikina zerbait konsistentego bali notatzen da, baina gama guztiko kotxetan, gama altukotan, gama ertainekotan, denetan, igual kotxen erdiak txurian nahi saltzen oain. Hoi modak dira, leheno beltza egontzan modan, plateatua bain dela, igual 10 urte. Ez dakit egia da, baina beti esan dute txurileak ez duela engainatzen neurrieken. Hombre, formak eta hobeto notatzen dira, txurian. Esan, formak, dauzken kurbatura guztiak eta hobeto notatzen dira, txurian. Eta, oain, modan daun kolorea, erdiak gutxi gora bera, txurian saltzen ditugu. Bai, eta gorria? Gorria gutxi. Gutxi, Gutxi. Hola, modelo deportibon baten, edo, baino, aspertzeko erresa dan kolorea da, eta orduan jende igual ez da atrebitzen. Garai batean, gorriarekin esaten zuten polizia gehiago gelditzen zuela kotxe gorri bat. Normalean, txoferra gorria aukeratzen duena agresiboagoa dela gidaria esaten zuten, bai. Agresiboa bi. Eta kotxe deportiboak lotuta junda gorria. Baina izugarri gustatzen zaila gorria, tendena esan dagoa, baina ez da zergatik izango zen eta hori guztia. Zer balio du gaur kotxe batek? Bakite, kotxe asko daudela, baina kotxe tira. Mutile honentzat, koldorentzat, kotxe bat? 21.000 euro. Adibidez, gu gehien saltzen duen modeloa, Golfak, hor bueltan da, 21.000 euro bueltan. Eta gero guain asko saltzen dira todo camino edo sub deitzen dianak. Diela, todoterreno txikia bezala, karreteran ibiltzeko dira. Baina hoik badabiltze, 25.000 euro bueltan, 25.000 euro. Zerbait, ondo pentsatu behar da. Ezin da... Baina
Koldo, konsumo behitu, Bai, konsumoa begira. Lehenko konsumo behitu baino. Gasoile balizu jo, 1,40, no? Pentso ebiko zelan 25.000 euro horrek aurreztu bikoa zelan lehenko. Horretan lehenko pentso ebiko. Eso ba... Hilgora, no hilbera. Ondo Zapatutan etxean geratute. Askotan esaten da, autoen salmenta neurgailu bat izaten dela. Ekonomiak ez bide hartuko duen eta hori guztia. Eta datu hori begiratu nahi genuen, kotxe salmenta hazi egin dela, naiz eta langabeziak oraindik ez digun albiste honik ematen. Euskal Herriko tailerretan bakizu zemat pieza kotxen dago egin dana? Ja. Kera garzi? Igor Aramburu, benetan, eskerrik asko. Zasko saldu. Eskerrik asko.